errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zelantzari gabe, Sherlock Holmes. Fantasia izango ditzateke. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Hemen Nerea, Oianeri deika, txanda. Hemen Oiane, entzuten dizu Nerea, txanda. Zer moduz Nerea, bal dago perritxikurik hor, txanda. Arrastorik ere ez, hemen ez dago perritxikurik, txanda. Lasaineska, hemen ere perritxiku gutxi dago. Aizu Oiane, nolakoa da horko belarra, txanda. Hemengo belarra, hemen ez dago belarrik, hemen dena horbela da, txanda. Horbela, pagadian zaude beraz, txanda. Bai, pagadian nago, txanda. Ongi da, jarraitu horrela, txanda eta kito. Hemen Nerea, Mikel Ideika, erantzun, txanda. Hemen Nerea, Mikel Ideika, erantzun, txanda. Hemen Mikel, ze berri Nerea, txanda. Zaharrak berri Mikel, hemen ez dago perritxiko askorik. Zer moduz hor, txanda. Hemen ez dago bat ere, hitz egin alduzu Oianerekin, txanda. Ba, hitz egin dut Oianerekin, han ere perritxiku gutxi, txanda. Hau arrakasta gurea, gaur bazkaltzeko arrautzak eta ogia, txanda. Bai, bai, beno, beste batean izango da, txanda. Beste batean, ez dakit, txanda. Bai, mutil, bai, beste batean, ez etxi, txanda. Ez etxi? Lau ordu bueltaka, gora eta behera lurrera begira, oinak erreta dauzkat, banoa bulegora, txanda. Arrazoi duzu, Mikel, ni ere aspertuta nago, ni ere bulegora noa. Oianeri esango diot, hortik auto aurruti aldago, txanda. Hemendikara gutxi gora bera 21 minutu beharko dituz. 10 minutu oinez autoraino eta beste 10 autoz bulegoraino, txanda. Beno, ez da inbeste. Lasai hartu, bulegoan ikusiko dugu elkar. Gero arte, txanda eta kito.